Zigor, gaur abestuko ez da zu? Zorionak beti. Hasieratik. Zorionak zuri, zorionak niri. Zorionak Patricia eta Alberto. Zorionak guri. Bai, bueno, gaur nire urtebetetzea da, baina gure zuzendari Albertona be bai. Berak ez dago inoiz bere urtebetetzea esaten, baina bueno, Zigorrek txilloen arrapausatzen olan dene isa da. Eskontatu, ez dakila. Bai, papatean iritsi zitzaigun filtrazio bat. Bai, eta hori, etorri da goizien, goizien goiz, hemen ekarri hau tartia, ardaua, pastak, kongosko pastak ekarri dizkio. Zelako bertzera eskusa bala. Bai. Eskerrik asko, Alberto. Bai, eta zorionak honetan. Bueno, eta zorionak gaurko egunez, ospatzen, bueno, zuen urtebetetze eguna denei, eta biharkoa, eta zorionak denei. Sagitario guztiei. Bueno, nik ez dut horretan sinisten, baina, bueno, zeu ze esatiarren. Eta gaur, bueno, gure urtebetetzea ospatzeko, eingo tarta bat, urtebetetzeak ospatzeko, beti gozoakin ospatu bida. Berez, nik ingot, Idiazabal tarta bat. Iepala. Errezetia estan nerea nahiena da, nebana, Andonina. Berez, eskerrik asko, Andoni, eta errezetia hau, segitxuan azelduko zut. Venga, bota bertxua. Lehengo Idiazabal gazta birrindukot eta esnegainakin urtukot. Gero gazta krematxua azukriekin nahaztu eta gorde. Arrautzak irinakin nahaztu, osagai guztixak gehitxu, gutxinaka, eta 50 minutuz erre 160 gradutara. Eta gero joango gara dekorazio desberdinak itxen. Esne gozokiakin eta irinakin ingo olako makiltxo batzuk, gaietiakin eta gurinakin ingo olako lur bat, eta gero saltxa bat ingo irasagarrakin, esnegainakin eta gurinakin. Tope. Ez da txarto, Kafia, kopa eta purua. Bai, eske... Dana! Errezeta onda. Pentsau dut, eskenean, gazta tartia da... Beraz ez dauka gauzan dirik. Dana nastia, labara saltzea eta taratzea. Orduan pentsau dut, bueno, ingo bolan dekorazio berezi base gabonetan gauz, urte betetzen gauz. Gero kandelak bai ekarri ditxugu, gero, bueno, putzeiteko. Así que, bueno, joengo gara. Da, lehengo hasiko naz, Idiazabal gazta urtzen esnegainakin. Eta tartau gero labean bukatu egingo duzu, labean izan. Bai, badakit dauzela, gazta tarta pila bat dauzela, batzuk otzian itxe itxuste. Ni jatetxetan lanean hasi nintzanean, betikoa, klasikoa zan, gazta tarta hotz hau txuria zana, eta oinarrian gaietarekin, bizkotxoarekin, ostorearekin egiten zana, eta hori izan beti gazta krematxua esne gaina, azukrea eta gelatina xaflak. Eta ero gainean, olako frutu gorriekin, ero mugurdiekin eroinako olako marmela. Hori da klasikoa. Nik uste hori nik inauen lehengo gazta tarta izan zen, holan, supermerkautan da saltzen zituzten olako kaxa batzuk. Eta segitxoen etortzen zen, nahaztia egin da, horrei gehiago bizitasun bakarrik esnia, uste osala, gero lan nahaztu, da laban sartu, eta hola izan zen lehengo gazta. Baina labekoa zen, ez? Ez esan, frigorifikuen sartu, eta bai, 3 ordu itxoin, eta holan. Hori zen betiko klasikoa. Gero egia esan, hau, zuke egin behar duzun gaurkoa bezalakoa, lehenengo aldia probatu nuena, Xuberoan izan zen, Xubero jatetxea, gainera, bueno, aurten orain, egun gutxi barreu Xuberoak itxiko ditu bereateak betiko, mendi musu handi bat, Hilario Arbelaitze eta familiari, eta, bueno, hango langile guztiei, eta niretzako, beti izan da, hemen Xuberoako gazta tarta prestatu genuen egun batean, eta niretzako da munduko onena. Prestatu zinen hemen txorienen? Bai, cheesecake-ak, ezer. Xuberoakoa, gainera, guri niri gozogintzan tokatu zitzaidan, bertan egon nintzen, azkenengo 3 hilabeteak gozogintzan egon nintzen, eta gazta tarta egunero egiten zen, zerbitzu bakoitzean. Hau, hemen inbiot, eta gero gehitxu inbiot. Hori beti, gazta tarta zen gauza bat, egunero egiten zena. Sartuko naz, ETB nahieran, eta ikusikot hango tartia, ze oso ospetsua da, nik beti etzun izan dut, ontxe, Xuberoan enaz izan, eta enaz izango, ikusten danez, baina, bueno, gazta tartia probatzen badut, behitu, igual, urbilau egongo naz, Xuberoa esperientziatik. Sekretuan zen, nik uste dut, osagai horieko antzekoak ero, hainbat eta hainbat errezetak usitu, baina errezetan sekretua zen puntua, labeko puntua, segia da errezeta honekin, minutu 2, ero 3 minutu gehiago, ero gutxi, da ateratzea pixkat lehorra, ero krema dala. Askotan egia da, itxusia, zuke guztezen duen nola ateratzen genduen da, mosten agi ginela dana, desegin iten zen, apurtu iten zen, baina hori jateko garaian zen, placer utza, ez? Eta orduan, kontutan ibili behar zen, beti, azkenengo momentu nolan
labean egiten genien olako mugimendu batzuk, eta segun nola egiten zuen dardara, horren arabera, enekien bere puntua zein zan. Baina, horrek, nola hartzen zaio puntu hori, askotan egin da. Egunero egin behar duzun ezberdina, azkenean ikasiten dut. Esperientzia egin, eta oso gintzakin bebai da, alkimia puntua, ez? Azkenean dana super ondo neurduta egon bida, ez? Laban temperaturia bebai da, horregatxik, errezeta batzuk eta igual ikustitxuzue telebistan edo irakurtza dituzue liburutan, eta gero, etxian inda asko aldatzen dira, azkenean laba batetik bestera bebai gauzia asko aldatzen da, ez? Hor, grazia egiten duzu, batzutan, errezeta liburu batzutan irakurtzen duzu, eta labea 107 gradutara. 107. 110 jarrizkero, 105 segertatuko zaio. Ez, 107 berrogetamairu minutu. Bai, oso zehatzegia agian, ez? Baina, bueno, horrek behin ematen dio, ez? Bere ikutua jatetxe horri, errezeta horiei, eta agian, zehatik ez, horrela egiten baduzu beti puntu horretan, neurrian atako zaio. Errezeta hau da, nire nahiak emandakua, ez, Andonik, berak itxen daulan arantzasun oinatiko jatetxe baten arantzasun, eta hartzen dago orduan gazta gomistegitik, hor dauen, hartzai eskola eta gaztandegitik, eta itxen dago, hori, oinatiko arantzasuko euskal tarda, da oso gozua dau. Beraz, errezetia pasau dozta, eta nik arrautza pare bat kendu dotzat, ze esan dozta, arrautz gutxi hau jartzen bozu, krematxo hau atarako da, eta askoz be, hori, likidu haua. Oinarrian, suberoakoa zan, zuk erabiliko dituzun osai berdina dauzkate, han bai, oinarria egiten zen, horako, orea euskorra, esango nuke, euskeraz pasta quebrada erderaz deitza, orea euskorrarekin egiten zen oinarria, eta idiazabal bota beharrean gazta urdina. Arek zaukan gazta urdin puntu bat, ez da izan mazan, 80 gramo ero, eta gazta urdinak ematen dio bere nortasun berezia, hori zuen gustoko gaztarekin frogain alduzue, hartu ero, Asturiaseko bat baldin badukazue, orako potentea boteio zuen. Hori igual geixek izango da, ez? Eta zupensatzen. Gero azkenean kontrastea, hemen beti olako marmelada, fruitu gorri marmelada jartzen da, eta horrekin... Bai, oran kasi gozo puntua. Nik, idiazabala gehitxotzat naturala, hau gitxin biota purtxo bat, eta gero, behar ditugu 300 gramo gazta. Orduan, nik indotena da, hartu dut olako gaztan laurden bat azauzkan 250 gramo. Orduan, etxetik naukan parmesano gazta, birrinua. Eta parmesano gazta bebai gehituko zat. Parmesano gaztak azkenean bebai dauka, gazi puntu hori da gazta fuertetsua da. Beraz, ondo geratuko da. Igual ez gazta urdinean bezain goxua edo, puntu horrekin. Ero goxua. Edo goxua. Bueno, gazta tarta, beti da nik esan dizuen, nik hostelitzan munduan hasi zenetik beti ezautu dut, baina, Kristo horretik 2000 urte lehenago, basekiten, horrek greziarrek eta egiten zuten gazta tarta, noski horrelakoa ez. Eta egiten zen, gero erromatarra joan zirenean, errezeta hori lapurtu esan dezagun nintzietela, arrautza gehitu zioten eta moldatu inzuten, eta horti mundu guztian zabaldu da, eta hor famatua cheesecakea ero ez, esan da cheesecake Nueva York eramaten gaito, baina guk ez dago da, inungo enbidirik izan behar. Cheesecakea eta gazta tarta berdina da. Ze ni pentsatu dut igual dela, Madalena eta muffin moduan, ez? Sinonimoa edo gauza desberdina da. Baina, nik ez, tarta moduan doa, gazta dauka, gazta tarta. Ez, nik pentsatzen hauen igual, oskaiukua zala cheesecakea, eta labakua zala... Gazta tarta. Nik danei gazta tarta ditzen dira, eta gainera galdetzen zuen, zein da, labekua ero hotza, ez, hotza, hotza pia jaten dira, hau aukeran epela jatea hobeto, baina hori, eta azkenean da, labeti pasatakoa, gu sukaldarien arte nola intzite du, labeti pasatakoa o labeka gabekoa? Hau, erakutziko dut, ontxe beste, asmakizun batein bidugu, atzo ingauen olan proba bat, ingauen arroz opillonek, frikitxu ingenitxun kurruskari geratzeko, eta hori lehengo aldizin bigaun. Da, hau lehengo aldizin biot, esan otzan andoniri, gazta tarta hau, azkenien bakarri da sartzia, da itxeatanik biot, erresta bat, luzie izetia. Ez ez duen dekorazio desberdinak. Nik itxe ditut, olako makiltxo batzuk, mikado moruko horrak makil luzetxo batzuk. Oiek, nola? Esne gozokian ez, letxe kondensakin, esne gozokiakin, eta irinakin. Orduan, bixak nahazten die, saltzen die olako biberoi baten, edo olako mauka baten. Eta olako marratxo batzuk itxen dien laban, eta 3 minututan berez, ondo egongo die. Gero, osten utzi bide, da hori kurruskarik edatuko da.
Hemen jendea galdezkari. Fidatuko gara? Bai, kontua da, segatik egiten dituzu esperimentu beti iturritarekin. Etxean badaukazu, txakurrari maizu aurrena ber. Segur zeharpegi jaten duen txakurra esan. Ez, zurekin, segurtasuna ematen doztazulako da, orduan, zehoz etxartu itxen bat da zuk zuzenduko ez dazu. Bai, seguruen ez dakit. Gaia gaur ere urte betetzea da orduan, eguna da jolasteko. Hau, proposatu didanean Patri, nik galdetu diot, ez da, holan, eta nik, ez dakite, ez jakintasunetik, gero gogortzeko hori, arrautza ero beharko lukeen ero, ez? Baina, bueno, Andonik esaten, bada Andoni, zukaldarixa da, ordan Andoni zerbait badaki, kasu ingo diogu, berak itxen ditxula. Eta noski, probatuko du. Berak itxen ditxula. Horraileko, berak itxen holan izango da. Bai, berak gozogintzan itxen dau lan, eta ez dakit. Bueno, hau ona da, seguro goxua datuka. Eta, bueno, cheesecakea gero aipatzen, Donostiko cheesecakea bada, hor Donostiko alde zarrean nolako jatetxe bat, eta bertako, Turkiarrentzat behintzat, bertako gaztatarta oso famatua omen da, eta, bueno, baina nik gaztatarta jatetxe hortan urte pila bat, 20 urte, 30 urte errezeta berdinakin xamazkiten, eta azkenengo 10 urtetan, sare sozialak eta horrek egia da, indutela mundu guztian famatu. Sare sozialak eta bidaiatzen dozunean eta horrek gidatan, gidaren bat agertzen da, zen ere bezeruak beti Bilbora datozenean, Donostira doiaz. Eta horregatik galdetzen dute? Pintxotan, eta beti galdetzen doztie. Bai, Labinako gaztatarta probauta daukozu, merezi da, ez da merezi, ez dakize hona da. Nik beti beheltze dutziet atariko torri jara. Zer, nahi xadotze, niri gixo gustatzen jat. Baina oso ona daue bai, gaztatartia. Bai, hori esaten zaren, Santi bertako zukaldaixo. Ota 10 urte errezeta hogeiten, baina egia da, azkenengo 10 urteetan, eta, bueno, olako gidak eta zein darra daukaten, ez? Bai. Gure eskuetara iritsi dira, ez? Gu egiten dugunean olako txiloeko bidai bat eta informazioa bilatzeko garaian, sarera joten duzu asko, liburuetara, eta gida liburuetan da beti agertzen da, ez? Joten mazarete herri ontara probatu hau, ez da izan. Orduan, baina oinarrian horrekin joten dezala, ez? Apuntatuta, hiri ontara joten ganean probatu behar dugu, hau. Eta galdetzen duzu, eta horrela, suerte baldin baukazu, zure jatetxeko atatzen bada zerbait. Eta goztezu koiaratxo bat, zigor. Dau jangona sartzen... Argamasa! Argamasa, bai, argamasa geratu da. Eta hori, labeko erretillo batean behar duzu gero, ez? Bai, hor prestatu da. Labea ze temperaturan? Labea, 180 gradutara, unibertsala. Bai. Eta 3 minutu txokin, basta. 3 minutu, aterako ete da. Bai, da niri gaztatarta gustatzen jat pintxo moduan, ze azkenen pentsatzen jat ideia ona, zu poteuan ibiltzia, da itxia 4-5 taberna holan eta pintxoak jaten, eta gero postre moduan ez, zehozek gozokin bukatzia, ideia politxa da, nik uste dut horregatxi daukala bebai arrakasta, azkenean gozo puntu bat. Patri, baina zu mundu hortan zabiltzala eta holan, gaur egun horrela, oso pintxo taberna direna, pintxo tradizio daukatena. Hoiek danak ez daukatik gozoa zerbait, ze hori hasi ziren batzuk egiten, izaten olako pintxo gozo bat. Nik uste modernuek bai, baina holan tradizionalek, behintzat Bilbo eta Geltxo handian nik ez ditxot ezagutzen. Eta arrasaten, nik uste dut besta. Egoten di olain modernuak, ontsa gastrobar eta holan deitzen dutzen taberna horrek aukitzen dauen normalian, baina izeten die azkenian, jatetxe bateko postre menua, baina txikixauak. Txikixauak, bai. Bai, baina hori, aukera, gaur egun jende asko, eguneko baskaria, afaria, pintxo da nina aldu, orduan, nik behintzat banaiz, gozo puntu batekin bukatzekoa, etxean normalean, txokolate horako atal batekin moldatzen naiz, baina horako jatetxe batera jute manaiz, ni postre gabe, enaiz geratuko normalean. Postre salia zara? Bai, baita ere. Lehengoak bai, eta postreak ere bai. A ber, argamasa hau zelan ataratzen. Oin horri, holan golpe ziku bat. Iragiok mutila urreko da. Ja, ez dakit atarako da, Zuk igual praktika gehiago dakatzu. Holan golpe ziku bat. Ondo. A ber, ataratzen den zozer. Ataratzen den, a ber. Honetarako bebai, ai ama. Hau... Ez dakit atarako da, Ba, zeatik ez. Hombre, eiten badau... Hau, holan alda batera. Andoni hor bestaldean da bezaten, nola ez da, niri ateratzen zait, eta ez bada ateratzen da zuen... Zuen errua, ez? Zuen errua gaizkin duzuelako nasketa. Nik horregatxik sartu dutzu zuri... Niri tartean? Bai, holan, errua elkar banatzeko. Bueno, zula, gasa egingo du. Jo, honei indarra inbijako bai,
Bai, bueno, lehen esan duna, hemen Donostiko gaztatarta famatu horri, bueno, gaina Turkiarren artean famatu dala, deitzen diote... Turkiarren artean? Bai, Turkiar turisten artean. Eta gizegati, bai, Turkiarrak. Betzen japonesen artean. Ez, Turkiarrak. Danak, iepila batekin etortzen dira. Eta, bera artean bari. Eta, deitzen diote, Donostiko txiskeika... Bereizteko Nueva Yorkekoen. Nueva Yorkeko bati, bai. Hor, lehengunean lagun bate bialdu ostan. Hor, marketingeko erru handi badagola, eitzeiten hon ginen, Turkiako teleserietaz. Bai. Hor, buruzoiak ikustea hori dala marketingeko arazo handi bat. Nola gertu alda Turkiako telesail batean buruzoil bat? Intzen bat turismo joaten dara hilea sartzera. Hilea jarten. Zuk ez tozu bier momentuz. Nik ez? Bueno, espero. Beste golpe bat hartzen moda La Palmako moduko, bai? Hor ez ateratzen hilerik. A ber, honei, 3 minuto. Vale. Ze oso txikixa diela da eta ez dugu nahi erretzia. Berez, bitartian, joen bigara, beste prestakutza batzuk itxen. Lurra. Tartako oinarrixa izan bidagolako lur bat. Horretarako gaietak, eta gurina, betikua, beti izan danean, oinarri bezala erabili izan da askotan, gaieta eta gurin orea, ez? Gaurko honetan, jarri biogu apur bat, hori, sueltotxo. Hori, bueno, pintxoetan da lurra, jakin moduan beha askotan ikusi izan da, ez? Baina lur gaziakin egiten izan da. Olibekin, eta holan oliba deshidratatuekin, eta... Eta hemen dako zuen, berzio gozoan, ere, bada hola itea. Ni panintzen olako jatetxe batera eta atara sustien tiramisu bat, baina holan lorontzi baten. Eta orduan zan lurra inzabien kakauakin edo horrek gaieta beltzak, beltzak, gaieta beltz da txuri horrek. Kafia ero deskafinatua soluble bateko ziren. Eta igual kafiakin holanda, ematen zauen lurra, benetako lurra, eta gero sartzen zinun koiaria, da ja basan tiramisua, baina lorontzi baten sartzen dutzen, eta behian zan krema tiramisuan orea, behian, eta gainean lurra hori, ez? Hori da. Hori gainean jozan, aitor teknikoa zukalde bai. Lurra hartzen badu, ero gaieta batzuko lan, eta deskafeinatu olako sobre batzuk, ero solublea kafea bota eskero, ilunak eratuko zan, kafe ikutu emango logioke, gu behar duguna, egiten dugunean tiramisu bat, eta, ez, ahora sartzean gaina, hori kafea izan behar da. Bai, bitu. Man behar diogu buelta bat horri. Ideia ona. Etxeko lanetarako. Bai, beste bat gehiago. Hori zerrendat, hartu behar dugu denor eta esaten dituen guztiak apuntatzen joan. Eta gero haber erdiak iten ditun. Erdiak gero ere. Bueno, daukogu aurretik 2023 osua. Beraz, zuek bebai etxetik ideiarik baldin badauko zue, idatzi txorien abildua eitb.eusera, eta gukengo 2023an zuen etxeko errezetiak. Zebieko ideiak, ez da? Bai, benetan eskartzen dire ideiak ematea, Ze ez dakinok idatzi dugu eta eskertigu hau itea, bikain, ze bestela, bueno, zuek ez da, hemen prozesua izaten da, Patrik egun baterako, bestea batean nik, orduen bialtzen gara errezeta, gero urrengo hortik tiraka motza egin behar dugu, eta beti saiatzen gara egunekin, ez? Azkenean guretako lan gutxi hau. Ez, egia da, baina errezetak ateratzea, Patrik, lana da. Lana da, bai. Lana da. Bale, segitxuan inbiau, saltzia. Indau lurra oinarri xandoiala, dauzko hor bakiltxuak ez dakizen bageratuko dan. Ez ez dut nahi erretzia, minututxo bat geratzen da. Beraz, atalatzen danean, zelan doiaz? Kolore hartzen hasi diek. Bai? Bai. Baina, koloria, holan, urre koloria, beltz koloria? Zer? Ez, gutxi. Horrek ez daukate hori indik. Nik hori, ez irek. Ireki, hori bizkotxoakin ez da lehen behar inoz. Bai, ez da bizkotxoa, lasai hor. Bueno, ointxe bio saltzia, bez? Ez que, manakixen ja, abixau da. Bueno, basuk, atalatzen dozun bitartian kontaukotzut. Hemen inbiot saltzia, orduan, egin dugu oinarrixa, egin dugu dekorazio bat, eta hemen dugu saltzia irasagarrakin. Irasagarra da gazta, bakizue beti ondo funtzionatzen dauen bikote badala. Beraz, irasagarra, ez txorixua eta nosia bezala. Eta, berez, irasagarra... Zaioa musu bat. Irasagarra, esne gaina eta gurin apurtxo bat. Hau, irabiatu eta jazta. Bakarrik, saltzia iteko. Bika, Andoni, harritutan hau. Etxoin, baina, ostin bardia. Ostin biardila. Baina, ja, testuran, nabaritzen dago gorra, geratuko da, lostutzen dani. Bai, ez da. Beraz, ondo geratzen bada, Andoniri eskerra. Txarto geratzen bada, Andoniri errua.
Baina askotan, zenbat aldiz olako tontakeri bat dana, iruditzen gero, ikusitakoan tontakeri bat dana, zein otu zitzaion, esne gozokia eta irina nahaztea. Zertan ibiliko eta esan. Hau ondo. Bai, ez da? Gero 160 behar duzula bea, ez? Bai. Jetxingo izu, harriko dut. Thank you. 160. Eta honek igual, esne apurtxo bat gehiago bai, ondo etorriko jakon. Bestela lodi geratuko da, hori da, texturian arabera. Gure baduzue saltzia, geratzia, holan, likidotxua, bota esne gain gehiago, eta gure baduzue holan texturia kenel bat itxeko morukua, holako krematxua hua, esne gain gutxi hau. Bai, horri bestela gero labean daukagun bitartean hau, botako diogo, eta aldatuko du. Baina zaporian, nahi bozu probau, ze hau ja, fregatzera doia. Osua, No. Irasagarrakin, dana osua. Bai, ez da. Irasagarra eta gazta. Oso ondo. Eta horri bota ezkero irina apur bat eta makiltxoak horrenak ine ezkero, bai ondo behau. Isildo monez. Etzan txatzego, ez da? No, gehi bat. Bueno, hemen dauzkau, makiltxuak. Proba inbiot, enbeti xaman duztazu. Baitu, hautzak geratu dira. Bai, holan geratzen dieta, hori kurruskari. Oso kurruskari. Proba duzu? Ez da tramparik, bai, proba. Hau, zuzenian. Bai. Esperimentuak, gero horreztak inungo jatetxetan iskutu da, ez, gu dana zuzenen egiten dugu. Eta hain zuzenian ningo du, Patriren txizkeika. Bueno, ez Andonina, parkatu. Bueno, Viteli familiarena. Bai! Ne pasabotu derrezetia eta. Ez ala. Bueno, hemen jarrikot, holan goitik ikusteko zelan itxen dugun gure cheesecakea. Bai. Eta orduan, hemen, hartuko itxugu. Lehengo, arrautzak. Vale. Ikasi dut, Kampuan, beti. Kampuan, bueno, ez dakit oso duten, bat. Beti orden ontan eitea bebai, garrantzitsua lehengo arrautzak egitea. Segatik, salen bat erortzen bazaigu bertara, kentzeko erresa bada. Gazta eta botatzen badu lehengo eta azukrea eta gero hor bilatzen hiltzen beti da. Pixkat aldre bezago, orduan beti arrautzak hasieran, eta gaur egun nik aipatu izan duena. Gaur egun ez dira, egoten arrautza ustelik nik ez da inoiz harrapatu izan dudan. Nik ez? Baina guri hosteleitza eskolan erakutsi ziguten lehengo inberzala, katillu batera eta ero ona. Katillura ona. Orduan, katilluan bat ustela, zupentza hemen botatzen zauz, eta baina azkenengoa ustela da. Arrautza guztiak botein bar dituzu. Eta guk egia da, orduan, hosteleitza eskolan, zazpireun mila lagunentza kosinatzen genduela. Zazpireun mila ez, zazpireun ero mila, ez errota. Eta bizkotxoak egiten genituen, hori, 120 arrautza bota berzen dituen. Zupentza, 119 arrautza bota dituzu, eta azkenan, ustela. Ja, kristoneko... Baina... Gauza txarrat esan gino. 120 arrautza kanpora. Popatik hartzera, orduan, banan iliberzitzen ginen katillo batera bestera. Katillo batera ontzira. Hola izatera. Arrautzak. Hemen bai igual praktika daukotzu da zu gurozu egin? Ez, oso ondo egin duzula. Ni hemen Michelin izarretaz izan bardu. Kontau. Bai, Michelin izarrak izan ziren duela aste batzuk, Euskal Herria berriro etorri dira, hemen, ipatu genduen, ez? Horre, arrea edortari eman diotela. Baina, berriz benik argazkixa ikusi da, danak gizonak. Bai, hori bai dala nik uste dela gauzat. Nik uste dut gauzat aldatu inbidana, ez? Bai, segia da, emakumeak sukaldetan eta jatetxetan hainbat daude. Euneko eta 55 da. Euneko 55 da emakumea dira. Eta ala ere, argazkietan da, eta egonda gainera, Michelin izardun emakumeak. Bai. Nola argazki hortan, beti, agertu ziren, ez dakit zenbat gizon eta emakume bakarra. Adibide bezala badauz emakume batzuk, ez, Michelin izarra daukien jatetxe daukiela, eta adibidezat hartu gehikenak, baina azkenean oso gutxi die, eta erreferentzia moduan bebai, azkenean ez da asko ikusten. Orduan, nik uste dut emakumiek bebai, erreferentzia bide dauela, ez da? Bai, eta hor esaten da, batzutan dela, juten denean norbait, jatetxeat irekin nahi duela, ez? Eta banketxera nahi dujun, diru laguntza eskatzera. Hor, banketxeek, ez dakit zegatik, gizonezkoi, erraxago ematen dira, orduan askotan jabe moduan gizonezkoa juten dira, jatetxe horien jabeak gizonak dira, baina gero, sukaldean daukatena emakumezkoa da. Eta hala ere, Michelin izarren festa honetara asko batzutan juten direla jabe horiek, ez? Agertu beharrean, benetako izarra hor sukaldaria dela emakumezkoa, ez? Eta horre, buelta bat eman beharko zitzaion horri, etxeetan be, 185 era uste dela emakumezkoa dira kosinatzen duena,
Eta ez dakit, Michelin izarrekoak orbe, ez dakit, olako detaietan da kontu pixkat izateko. Nik pentsatzen dut, dala, ez Michelin izarran gauza. Orokorrian dala, orokorrian dala, eta nik pentsatzen dut, horrez, bankura da joeten diela prestamo bila emakume asko da, gizonak geixau joeten dira zuk esaten duzun moduan, nik uste dut konsielizio gauzia dela, eta azkenean emakumeak tamales gaur egun bai, etxien geratzen die geixaudan, da hartzen dago erreduzio askoz geixau, da askotan horrek bai komplikatzen dau konsielizio lanak. Eta hori ez, sukaldean ibiltzeko lanak. Aukeria, ero lanean, beraien lanetan egin. Honik hau, zuberoan itxen zinuten moruan inbiot, gero? Berren jo, irabia gaioarekin asko sobeto gukiten gendun nazketa guztia, eta esan dago, hor joazten zen. Esne gaina, kasuntan hemen, gaztarekin urtu duela Patrik, esne gaina, gero gazta krematxua, erabile duela Patrik, arrautzak, azukrea... Hemen kendukotza dana, eta orduan, ona gehitukot, esne gaina gaztakin urtuta, azukrea eta arrautzak hor dauz, haue bai, holan, patata batzukin. Bakarrik hori, jango enuke guk. Bueno, orduan hau, ez to fregadera bidaliko, hemen dikutzikot, holan, erabili... Zuretako zan da. Nik txoko pikantiakin hau dauka pixat insensible. Sege sortero. Eta gero hemen daukat irina. Irina apurtxo bat bakarrik. Ze horrek emangotza krematasuna gure kasta tartai. Orduan, irabia gailua garbitxuin biot eta segitxuan ator. Bueno, ya... Hola itzen zinuten zuberuan, ez? Boi? Honekin, aparatu honekin. Esan duzu da, ezberdintasun bakarra da, iten zana, jarri beharren olako molde batean, ja oinarri bat jartzen genion azpian, eta baina gero bestea berdina zan. Labea eta zoragarria. Irina ez dakit botatzen genion, irina duda daukat ustut, labinakoan eta horrek oso krematxua geratzen dienean, botatzen dutzi, baina apurtxo bat bakarrik. Apur bat, baina hor gorputza moteko. Baina, bueno, egia esan, egintzazu etxean proa, eta gazta ezberdinekin jolastu. Egia da, olako gaztatarta ia denetan, ero nik ezagutzen dituan guztietan, oinarria izaten dela, gazta krematxua hau, erabiltzen dela ogi bitarteko aida ematekota, eta gero nahi diezuen ikutu eman aldiozue. Guk idiazabala erabili dugu, gazta urdina, gazta erosi, holan, fuerteen batek uste bezue, bota, berdin da. Baina, hauntz gazta batekin, egin frogak etxean, eta ikusiko zuen, nola, bueno, eta horrekin bebai, gazta urdina erabili barro duzu, ez bota lehenengo gunean pila bat, ze bestela agian, norbaiti ezaio iruditzen, ona da, hola. Goraino, Patri? Goraino. Urte betetze tartia. Honela bera, zenba, 50 minutuen olan bai, ez? 50 minutu, 160 gradu. Kontu handiare, txau, ni bakizu zein dan teknika hori, Patri izaten dan. Aldatzia, Aldatzia hau jartzen dugu, hemen, behitu, ala, telebizako magia. Zelako askarin dugu, nesta? Hau jarriko dugu, hemen, eta gero etxera, gazta tarta eramatean nahi dugunez, hau zurezko usten dut. Nik zenbaki pilat dauzkat hemen, baina ez dakit ordena nik ez dakit zein dan, Patri. Baina, pustin bi haure lengo edo? Lengo platerian jarri do, lengo... Ez dakit, baina gero horre behar dira, ez? Bai, nik 32, ez? 32, eta zer? A ber, zer esan behar duzu, noi? Ez, 23, nauen bromia esateko 23, baina 32 da. Eta gero daukat hemen, Albertona, baina 8 bat eta 9 bat, ez dakiz ze ordenetan doian. Zubakizu, zuk, oindela geixautik ezagutzen dozu, zubakizu zema betetze ditxun. Zuk hartu zinun bere deneixa? Alberto, 52 erustu dauzkaz, bai? Gaztia, Alberto oso gaztia da, horrenik txiloekin badauzkagu beste 6-8 urte egiteko berarekin. 39? 39 nuke esango. Aikike bada, titulu badauka horrena, así que... Bueno, gero berak argituko duzku. Edo ez. Edo ez. Edo ez. Baina bitartian nik gero, 32 ingotzat putz. Zebadakizu hor, Patri, lehen txikiak ginenean, ze zoriontzu ginen gure urte betetze festan da, dana beti nola ospatzen gendun da. Gaur egun, jenteak ez du esan nahi izaten noiz dan bere urte betetze. Hau da, gorantza ero penantza. Gorantza bada, inbertzaio,
indarra, zegoen. Eske... Estrenatu bezia da, Mutil indartxua, txoin, kenduko zate lehenko ertzak. Holan. Bori, esaten nahi nintzena, lehen gara batean ez, ze zoriontzu ginen da noberaren urte betetzea eta arro esaten ginen, nire urtea dira eta, nire ez da, adinakin aurrera guazen egin. Ni ba. Niri pila gustatzen nire urte betetzeguna. Nik, egun batean, Xabier Ramurizarit irratian entzun nion, eta hemen aipatu izan dute inoiz. Xabier Ramurizarit galdetu izan, eta zuk ze alin daukazu, lotza emate izuta? Lotza? Nola emango dit? 78 urte ditut. Eta, ja, Laizter bukatu ingo ditut 78 urteak, 79 behar ditut, eta bizi behar ditut topera. Eta nago, ilusioarekin 79 bizitzeko, ze ez dakit nola izango diren 79 urteak, ez? Orduan, posik hartu behar da, bizitzan aurrera jarraitzen dugu, osasuntxu gaude, orduan nik uste horrekin eta esperientziak eta dena. Nire mama Juanitak beti urte bat kentzen dauda, nik esaten dutzat, arro egon bizinen, ze 82 urtekin, hain guapa egotia, ez? Holan, esan bizinun arro, 82 urte dauzkat, bai, da askoz begutxego ematen dagoelako. Orduan, hori bai, arrotasunez esan bida. Bai. Eta bai, nire urtiak pila guztetan jatu. Bueno, goiz mostera hau. 82 urte txo, bai. No, que sean ya las perretxikotan joaten hasi nahi kuadriakoekin, da holako hortan orain bertan. Bueno, ingo bolako oinarri bat, bai, nik eskuekin bakizu gustatzen gatera. Hau izango zen betiko galleta oinarri klasikoa, tartetan da erabiltzen dana. Lur moduan, ero bai. Lur moduan, gero jarriko itxugu, horan, fruitu gorri batzuk, gero etxetik daukotzuenak. Mugurdiak eta abiak. Bai, edo marrubixak, edo gerezixak, edo, bueno, zuek, etxetik daukotzuenak. Gero hemen deik ekarri guzti, bai, ez dakit nire urte betetzia salako edo. Bai, guztakate batzu? Menta ostotxo batzuk, bai, euskate mendik. Ensalada pixat. Segona. Eta, gure makiltxuak. Zeran geratu dien. Polita do geratzen, benetan, esan, hau oso polita. Eta ies egiten du betiko klasiko horretatik, ez? Izaten dela holako bat, eta marmelada gainean ero aldamenean, ez? Hau pixkat, bueno... Gure makiltxo kurruskariak. Itelia, esan. Zen menta usaila dauen. Bai, fila bat. Pasa. Bueno, gero, oinarri bezala. Saltzia, bai. Irasagarrakin induzuna, ez? Irasagarrakin, eta ja, heltzen da momentua, gaztatarta apurtzeko. Eta, Margar, sartu hemen, bitu, Ikusten duzu, Bai, dardarka dabil. Hori da puntua, Bai, ez da polita, oina, itor da hemen, ostra, hau da, egunetik egunea erotik jena, aldatzen dira. Isilik hau mira zemen digorre. Bai, gauzia da, ez da gauza bat politxa, da gauza bat, geratu didana, krematxua, auskorra. Bitu, igual, hemendik eta hau, zema, rasino hori hori. Bai, nik uste rasinoa, bitu, alezek esango dau, hau dana beretzako eta hau zuentzako rasiotxo bat. Venga, hau puntia igual kendu ikotzat. Ni jango dut. Ez dakit, holan fina bat geratzeko. Ane. Altzatzen dutenian kontu ikusi, Aitor? Ane. Txabal. Holan, Patri, holan atara behar da. Ane. Bueno, hemen txeraukau. Hau da, lizunkeri zoragarri. Hau bezaldean desu. Hau da, nire urte betetzeko Idia Zabal gazta tarta. Zorionak bete! Pum! Hau da, barrika da. Bueno, nik hartuko eta. Horreta barrute dira eta gizona lan nik gara. Ostra. Nik lehenko gazta tartien nahi dut hau, holan. Desegin jen dago. Zoragarri xa, Benetan, oso oso, Eskerrik asko, Andoni. Zorionak, Alberto. Etu, nire urte betetzeko, oparerik politxena, nire neba. Hombre, te txakurra, Eta gure gaurko txoriene, gozo doanez, bueno, nik ere hoxe ingo izuet. Zagar tarta erreza. Zagar honekin ez tozu egingo baina.
horren lanak aurratzen ibilina, Patri. Hemen hasiak endozen. Hemen da azkenean, gozogile krema azken aldian desente egin dut txorienen. Orduan gozogile krema bat ez dizuet erakutziko nola egiten dan, gozogile krema hemen daukat, eta bestela sartu hor, ITB nahieran, eta aurkitu. Baina nik uste dut duela dazte betero, amarregunero inuen gozogile krema. Hemen daukagun gozogile krema bat oinarri hartuta bestela esne gainarekin inalduzue, ero mascarpone gazta pixka batekin, ero gazta krematxuarekin, ero nahi duzuena. Zer ingo dugu? Sagarrak zuritu, ataleta moztu, eta azukrearekin eta gurinarekin da vainilla pixka batekin karamelatu ingo ditu. Horrelako konpota gozo bat ingo dugu, eta zeren gainean junga, horrelako bizkotxo batzuk moztuko dugu molde baten neurrian, bustiko dugu laranja patxarrarekin, azpian oinarrian jarriko dugu gozogile krema, eta hor jarriko duzu mascarponea ero nahi duzuena, gero sagar hauek konpotan gainean, eta listo, molde altzatu, eta hor daukazue, sagar tarta, erraz bat eta azkarra. Sagar tarta deitzea ere ez dakite deitu alzaion honi, baina itxura izango du horrela geruzaka eta hori, eta horretako, lako soletilla, lako bizkotxo honek soa gu. Horrek kantaurikuk eta izaten dira, ez? Hone zoagarri da. Eta erosten baituzu, gosaltzeko jango dituzu, seguru. Horrek botazti egingo. Nik ekarri ditu 8 batero, baina eskerra bi hauek... Eta gorde indutxu zulako, zenik hemen ikusi dote... Nik abisatu diet. Zagarta, gero daukezue, gaztata harta, ez dakitu, bebai, hori bebai. Gaztatartia ja bebai, desagertu ina, Ixa, asike... Gure lantatia, Patri, ezagutzen zoiaz, baina zorionez jatunu nadia, eskertua gainera. Patrin zagartarta, Andonin zagartarta. Andonin Idiazabal tarta, esango zu. Oso harrera ona izan du. Zorionez, honentzako tokirik ez da itutzi duten, bete indira. Orduan, horre makillajekoa idau bialduko dio, Besterik ez dauki. Beraz, hau da, errege zagarra di, ez? Patri, zuzela oso Instagramerra eta, betxo, nik ikusi izan dut inoiz, horre funtzionatzen du. Taladro batean sartu zagarra, eta ero eman jarri olako bat, da zuritzen dira. Nik hori interneten ikusi nuen, ez dut inoiz froga. Nik horako, ingo igual, txorieneko atal bat, Instagramen agertzen dien horrek truko guztiak probatzen, eixetazua dien, ero ez, nik bai, olako truko pila bat ikusi ditut, baina gero etxean, ez dut frogatzen, zain normalian, enaz fidatzen. Ez dakit, ikusi dutena da, olako, zela da, meloi bat, da sandiak, da horrei bai, taladruakin zulatu, da gero olako, ez dakit ze sartzen dutzien batidora morukua, eta geratzen da irabiatu bat bezala. Hori txorienen ingen du, hori. Bai, zulatu, olako bat erditik gainetik txapela kendu, eta ero irabia gaioa sartu, nuen ondo sartu, eta hain zuen. Bai, Aitor Barreska. Hori bai, ETB nahieran dao. Bai, hori ETB nahieran dao. Ze sartu bida, ze errezetaz da? Angurri irabiakia, erolako denba deituko da ustot. Mengano irabiakia. Ez, angurri. Eta, enuen ondo sartu hor, garrantzitsua da, ondo sartzea barrura, eta... Detzen ondoin. Ez nuen ondoin. Baina, olakoak gertatzen dira batzutan, telebistan gehiago. Zagarrak, ondo zuritu. Eta gero esan dakoa, ingo ditugu, konpota bat ez da izango da karamelatu ingo ditugu pixkat, azkenien gurinarekin eta baina jarri behar dudala ja berotzen. Da, hau nahi die, zagar erregeak, ez? Errege zagarra. Errege zagarrak Euskal Herrikoak oso tipikoa dienak zagardorako, eta bai, jateko, postre moduan, medizendatzeko, gozaltzeko, gurosunerako. Ez, azkenien daukie gozo gazi puntu nire honek zagarra guztetan jatasko. Bai, hemen, zagardorako bakizut daude, 14 o 15 dira gehien erabiltzen dira, errege zagarra tartean, baina berez, uste, Euskal zagardo itxeko denominazioan, 100 piku zagarra ezberdin daude. Bai, pila bat. Eta, nik errege zagarra gure etxean asko gustatzen da, ez da gozoa bez, bauka gazi puntu bat, eta gure amak, egia da, errege zagarra dauzka 2. Eta gutxi ematen dute, baina oso fruta goxuak, eta lurrek badaki gainera, juten ganean udan hor zagarran bila dezta izan, eta aita hangoa, gane, tiabibin etxe aurrien dauzenak. Horre gustetan. Hare gustetan, bai. Oiotoki onduan dauzenak, eta hor bat inoiz gozua atatzen da, baina hangoak ez die.
are bestiak errekana bastarrien dozena gara gozuediz. Lehen esan dugu urtebetetziak ospatzean adagolan, da zu aitasaren moduan, ospatuko zinuen honak merendolak da horrek ospakizunak eta... Eta gaur egun, inbehar dituzula, bizkotxoa lehen egiten zenun bizkotxo bat, eta jazta, gaur egun inbehar duzu, glutenik gabe, arrautzarik gabe, esnekirik gabe, ez? Azkenean, alergia da kontuan izen da. Karo, behiratu behar duzu, zure seme alaben kuadrillan, zer da, gurasoekin hitz egin da, bai, ez nireak ezin du jan hau, nireak, eta beti, gozokiak zerbait ematen dugunean, beti gurasoi lehenengo galdetu. Eman altzaio, zelen ohitura zegoen hartu, eta umei dana eman, ez? Egia da, ume asko badakite beraien alergien berri, baina hala ere, bada espada, beti nik ohitura dukat gurasoei aurrena galdetzeko, eta esan, zure semeak bizkotxoa ujan aldo? Eta bai, lasai. Atatzen zeigu zu, olako, ez daki, alergia potente bat daukana, eta disgustu bat emoteko moduan. Ni goratzen az, gutxik ginenean, danoi gozokixak, eta olako merendolak itxen gauen, da lehen esan dugun moruan olan gabon eta nolan jartzen zinun, platerdonak atzo esan gauen, ez? Gabonetkako afarixa nola jartzen zinun dana hor erdialdean, da urdai azpikua, da itxaskixak da ez dakizer, eta txikixak ginenean, kola freskagarria, sandwichak, urdai azpiko eta gaztakin, sandwichak kakao kremakin, da holan, ez dakit gozoki pila bat, mai erdixan, da holan itxen ginen merendolak lehen. Ointxe, gaur egun bai, antzerakoak izango dira, ez? Gaur egun umiak bai holan ospatzen dabe. Gurian, normalean jartzen dira sandwich ezberdinak, hola nobitarteko lako batzuk, gazia eta gozoa, txoixoakin, urdai azpikoa egosiarekin, edo danoakoa, gero txokolate krema batekin ere bai, gero ze jartzen dira baita, ni fruitu lehorrak jartzea gustatzen zait, patata tortilla beti jartzen dut. Hori da ja merendola premium bat, Patata tortilla beti jarri behar da, ze umea jaten dute, eta batez ere, ume horiek ekarri dituzten gurasoek gero jaten dute. Hori beste gauza gurasoen dako. Hombre, baina beti gure kuadrian iten diren urtebetetxe festa, egoten da, lehengo zuk esan duzuna, freskagarriekin eta horrelako lehengo txanda bat, eta umeak irauten dute 10 minutu, pon, jaso, juten dira korrika iten, da gero dator, gurasoen momentu, ez? Nire lagun itziarrek itxen dau beti, nik badukat humusen errezeta bat, tomate lehorrekin, tomate deshidratatuekin, da oso gozu ateratzen dana, txorinerako ekarrikot, eta nire lagun itziarrek beti umien merendolan da doienean, azkenean joen bizara, zure umien merendolara, eta gero klaseko danen merendolara, azkenean, 25 di, beraz, isa hilero igual, 2 edo 3 aldiz, badukot zuolako merixen da bat. Eta, jose txarto. Eta beti itxen da hori, humus berdina da, ja, ospetsua dela, itziarren humus haulako merendolatan. Baina ez, umiendako, gurasuentzako. Hori da, niri gurasuek eta egiten direnean, da holan batzutan nik egiten duzu kaldean, gure humusak ere neiko fama dauka, eta hori gurasuen artean, eta egiten ditut, eta batzutan, segun norena, patea egiten dut, nola, holako antxoak indaindako pateak, eta, ibiltzen gara, holako, esperimentuak ero egiten, edo saltzak egiten. Hemen esan dizu da dana. Behar dugu Madalena bat, berdi zait, Madalena dituzula etxean, zapaldu, eta jarri honen oinarrian, nik egiten nuen, lehen umekin da inoiz, jolasean egiteko egiten dituen, olako postre batzuk, eta esan, bat egiten nuen, Madalenak hartu honek edalontzi txikiak. Bai, zurituanak. Plastikozkoanak. Txikituanak. Bai. Eta oinarrian jartzen nuen bat, Madalena bat. Fruta sukuarekin busti, eta jogurrak eta fruta atalak nahaztuta. Hori, eta beste Madalena bat gainean, eta marmelada, eta koiarakin eure jatzen dute. Beste bat egiten dute, nuen, marmelada azpian, gero kakao edari batekin busti, gero kakao krema, kakaoa, eta berriro Madalena, eta umeak jolasteko, ez duzu behar sukalderik, ez duzu behar, ezer, da, umea aurrean da bereiek enredatzekoan zikintzen da. Zikintzeko eta disfrutatzeko, ez azkenean, bai. Eta gero probatzeko ze gustaten jakien, da, eure nola nasketiak itxeko. Ideia politxa da, Kakaoanak gustatzen zaie, baina fruta pixka sartu behar zaie, eta jogurrana ere gero oso ondo jaten dute, Lehen esan dut zuten, parkatu. Lehen komentagot zuten olako merendolatan eta urtebetezko merixendetan gu umia ginela, olako txarrik erixatan da ibiltzen ginen sartzen gaben, igual, ez dakit, haukiketzen gaben kola freskagarria da bertan botatzen ginen gusanito batzuk, eta gero ez dakizer, eta olako txarrik erixak beba itxen ginen, baina geixen bat, albokua zirikatzeko edo jolasteko, ze hori gero ez gauen jaten. Patri, zuretzako notizi bat.
Zer? Gaur egun hori egiten da. Bai. Imaginatzen dut, umiak beti ume, ez? Umiak hartu eta aina beti oten da, azkarrena. Hau, super gozoa, eta hartu da, hor guztai dut, eta beste behiratzen nola, da banak atzetik. Bai. Eta bain gozua, Umiak dionenak. Jarraitzen dabe hori, orduan, esperientzia tikatik esaten dizut. Bai, jarraitzen dagoela hori egiten. Moda estaldatzen. Bueno, oin bitu, hemen garbitingo dugu, hau etxean ezein, hau bakarrekin. Bueno, egin edo eta gero erratza pasa. Bueno, hemen, sagar patxar bat ero izan ezkero umentzat bada, patxarrik ez erabili, almibar bat, orduan izango zen, 200 azukre, 200 ura irakinaldi bat, limoi azalakin ero, eta listo. Baina bestela, patxar bat, gero gozogile krema jarriko diot, eta gero gainean konpota hau. Eta listo, ez dauka zer gehiago. Konpota honi, zer aztu zait? Bainilla utz pixka botatzea. Eta hau, zigor, edozein sagarrekin egin leike, edo sagar batzuk hobi hauak die honetarako ez? Edozeinekin. Zuen guztokoa ero, eskura daukazuena. Nahi duzuena. Guk, bagak izuzein behar duen, itxaron, gure konpota hau, hemen gozo, egin da dit. Eta egin da honean, etorriko gara, bukatzen. Hemen oinarrian, bizkotxoa, gainean gozogile krema, gainean laranja patxarra. Bueno, bai, desente gainean jarri dio, desente ez, askorik ez. Nien aiz oso patxar saldiata. Eta, gure zagarra, konpotatuta, hemen karamelatuta erabat, eta epela, hemen ere nik uste dut jolastu behar dela, gauzako lan epelean, zapore gehiago daukate hotzean baino. Beitu, badakit, gaurko bi gozuak oso gozo zauzela. Gozo eta goxo. Baina zerako politxak bai bixak ez da? A ber, ez dago... Horan ikusitxa? Tan! Magia. Ai, ama! A ber... Gehiagin... Laizta dataraten da. Gehiagin dut... Politxeratu da hori. Bai, ondo geratzen da. Egon nahi geldi. Ondo! Holantxek. Ze goxo. Eta hau da, gure, momentu batean, egin aldu zuen, sagar tarta, azkarra. Eta esan duzuela, gozokile krema ez daukazuela, mascarponea, esne gaina, olako jogur krematxu bat. Lehen jarri dugun esne gozokia, bai? Esne gozoegi. Hor, gozoegia egon gozala nik uste dut. Bueno, ba. Bueno, Patri, urte askotarako. Urte betetzea horan ondo ospatu leike, Ba, jarraitu beste pilo bat eiken. Eta zuela unok, eskerrik asko horri izatearen. Eta bihar arte, bihar hemen izangoa berrio eta. Bixar Santo Tomas.